Ederrak zeruan dardara egin du. Sentimenduen ariari goaz lotuta, amodiozko sare honetan bat eginda. Zugure ondoan izan nahi zaitugulako, eskutik heldu eta bildu gara bildu. Bildu gara bildu. Bildu gara bildu. Bildu gara bildu. Itxaropen argiak berbiztu dira. Kaixo guna. Hain neba da ze pasio luzeak, kaixo guna. Hai ama, banoa, hankamotza. Banoa. Kaixo guna. Kaixo guna. Egunon, kaixo. Zure ondoan izan nahi zaitugulako. Bueno, kaixo egunon. Vale, a ver. Ongi etorri, EH Bilduren bigarren kongresuaren itxiera ekitaldi honetara. Ni Araceli Díez de Albeniz Kerejeta naiz, eksperta bat. Horrekin nahikoa da, esatea. Bakizez pentsatuko zuten Kerejeta kurekin. Bueno, saiatu naizka jartzen, baina orduan satute dela Kerejeta. Eta nera mak esaten duen bezala, txakurraren bibolina. Ez. Bueno, EH Bildu kontratatu nau azken 10 urtetako balorazioa egiteko. Asko aldatu gera 10 urtetan, non ginen? Duela 10 urte, ni seguraski pedo. Oraindik ez. Kosi barko da. Baina, bueno, denak evoluzionatu dugu modu batean edo bestean, guazen ikuste adibidez, Oskar Matute. Oskar Matute, mentxe daukagu, lehen eta orain. Igual dago. Asko jota ietxuria, baina bida ez dela aldatu, postura ere ez dula aldatu, bida. Bida? Ez aldatu. Baina hemen ikusten da EH Bilduren balio importante badela ezkerrekoa. Esat berak, ezkerra naiz. Ezkerra, ja fisikoki ari gara esaten komunikatiboki oso interesgarria da. Guazen ikustea Bakartxo Ruiz. Hemen. Bakartxo, eta orain. Bakarri jakin da nora begirari zinean, Bakartxo. Gero. Vale. Baina ikusten da hemen, Bakartxok evoluzionatu duen arren ikusten dira hemen esentziak. Hau da, jertxe iguala. Hemen ikusten dugu EH Bildu zer dela ekologista, berrerabilgarria, berdea gera. Osondo, Bakartxo, zurekin. Komunikatiboki, power. Guazen orain, Mikel Otero. Jurroaren ordezkari nagusia, lehen eta orain. Piratak. Mikel. A ber, hemen, bakoitza aurrera, atope honekin, ikusten da EH Bilduren nundik datorren ere. Denok pasa dugu epoka hau. Osondo, Mikel. Hemen ikusten da ideietan finkoa. Ere, dela EH Bildu, osondo. Guazen orain, Mayorga Ramirez egin, bida, hemen ikusten zaio aurpegia, eta hemen ez. Ni baki ze gertatu zaio Mayorgari. Berari izan zen aiotako bat esan zuna, pandemia amaitzea moztuko dut. Ja, denok uste genuen, hilabete iraungo zula honek, ezta? Ba ez. Baina hemen ikusten da balio bat oso interesgarria zer da, erabaki bat hartu eta ondorio guztiekin aurrera. Mayorga, ni zurekin nago, por si acaso jun koletero batzuk erosten. Guazen orain, Arnaldo tegirekin duen, segon Arnaldo duela 10 urte. Ja, bateragune, txalobero bat, guzti hoiei eta prozesu guztietan dauden kide guztiei. Baina, Arnaldo, hobeto zaude, bida! Ze ondo, ze pozik, Bai, Arnaldo zer ordezkatzen du? Memoria eta burrukatzen, ja urtetxo batzuk ere baituzu, Arnaldo? Eta guazen azkenik, Maialen. Bida hemen. Eta bida orain. Igual dago. Badago ezaugarri bat ez duna aldatu inoiz, eta mesedez Maialen ez aldatu, zure ahotsa. Ze euskera, ze bustidurak esateko modu, ez dut
Nire lagun bikoizlari batek beti esaten du, bida, esan du ez dut. Zer protestatuko luke Maialenek balioz interesgarri bat dela euskera. Berdon, Maialen, ni zurekin, Ni zurekin. Oso ondo. Evoluzioa ona izan da EH Bildurena, bidamen gaude, beken, luxua aretoan, hemen gaude, bengoagatik konturatu da Bilbon indarra jarri behar direla, EH Bildu, oso ondo. Merchandisinean ere hobetu dugu, lehen bilkide berriei ematen zitzaien, hau. Ditu, 2 puntito. Ez, hortan hobetu dugu, hemen ja gatoz honekin. Hemen daukat. Botellita. Haz clic en SMS para enviar un SMS sospechoso a todas las Virus, soluzionatuko jazute hau, ezta? Vale, bueno, bengoati poltsen lobby alde batera utzi dugu, eta botellak datoz. Eta EH Bildu konturatu da. Oso ondo, elegantzia puroa, zorionak EH Bildu. Baina denak ez dira notizionak. Etxeko lanak daude. Batzuk esatearren banderak. Ikurrina, orokorrean, konsensua dago Nafarroa. A ber, ez gera monarkikoak. Bale, kateak ez. Bale, Macedonia, ez. Bale, orduan, puntitoak berdeari gabe, ni bakarra naiz. Gogorarazten diona hau, 3 enraia bat. Bueno, egiteke, EH Bildu animo. Beste bat, logo, EH Bildu logo dauka, ez dauka. Bat, 2, 4, 5, 6, 7, 8, asko. Diseinatzaileak urduri daude horrengo kanpainari begira. Mesedez, hobetu. Hau, neri honek, ez zia molestatzen, hola hasi ginen, ez zia molestatzen ari bildu bat, proletariadoa, karo, denei atera diteke simbologia, baina proletariadoa eta baita ere jostunak, simbologia oso femeninoa. Nik hor botatzet. Euskal kulturan erreferentzia maskulino asko ditugu, bai kantetan, bai testu liburuetan, baina, EH Bildu. Nik hor botatzet, Gero inazutena, zuen partidua da. Guazen, beste eta urgentena, ulermena, hau zuen testua da. Hau. Bale, irakurriko dugu. Herri prozesu autozentratua deritzegu, kanpo faktorea direnak direla garatzen den herri eraikuntza prozesuari. Zaituko naz guztidurak ondo egiten, bale, Maialen? Dinamika zentrifugoei gain hartzen dien indar zentripetoa sortzen duen herri prozesuari. Estatuko dinamika politikaren menpekoa ez dena. Agenda propioa eraikiz marko kognitibo bere gaina sortzen duena euskal eskalaren baitan. A ber, filologoak berotu nahi balin baituzue, hau da bidea. Ni badakit zerbait esan nahi dezutela. Ena ziur zer. Eta badakit euskaltzaindiari aportazioak egin nahi dizkigula bat abestian atzetikan, eta ni horren alde nago, Baina, karo, nik zentripeto, ez eta aurkitu iztegian. Orduan, mesedez dekalogo bat, ondoan, edo bestela jarri, Mertxe Izpurua edo Maialen Iriarte hau irakurtzen. Nik erosten dut, bi komunikatzaile zoragarri. Importantea da, Bale, orduan, bueno, mesedez, landu hau, bale, bestiongatik. Baina, orokorrean, balorazioa, goruntza, oso ondo EH Bildu, noski baietz, goruntza goaz, Aztapena komplikatuak izan zian, bastante lortu zala, lista guztietan, inork ez edukitzea ez da trafiko multa bat. Komplikatu izan zen, baina hortikan gora eta datuak ikustea besterik ez dago, batzuk esateara nola, oso gainetik, adibidez, Araban, herri batzutan PP kanporatu da. Oso ondo. Samaniegon 2019an lehen alkaldetza lortu zen, Asparrena Zuia eta orokorrean bozka kopurua igo eginda. Bizkaian, azkean hauteskundetan 13.000 bozka gehiago lortu ziren, eta alkatetzak badibidez Monitibar, Elorrio, Galdakao, Durangon, eta Gipuzkoan, Laronda Meretzi zinogotzi. Bueno, ikusten petatzen dugu. Alkatetza Astigarragan, Beraztegi, Mutriku, Ordizideba, eta Nafarroan. Nafarroan, 320 zinegotzik gehien dituen alderdia, hor, esan beharra dago, eta eudal hauteskundetan 13.000 bozka gehiago, alkatetza Lesaka, Arbizu, Zunbila eta Arrabia, oso ondo EH Bildu, zorionak, urte askotako, baina, bueno, oso ondo, zorionak, txokolanak bastante ondo, baina txokolanak, esedez? Bueno, ala ere, nire txostena irakurri nahi balin badituzue, egin dut, 500 horri ditu, saiatu nahi zuen estiloan idazten.
Orduan, bueno, zentripeto saltu dut 5 aldiz. Ondo ja ez dakit, pero sartu indet, bale? Bueno, eskerrik asko eta animo. Venga, agur, agur. Kaixo lagunok, non egongo ginateke EH Bildu eratu ez bagenu. Inoiz galdetu diozu zure buruari? Bagenekien etzela apostu erraza, bagenekien hainbat arrisku hartu beharko genituela, baina egindako jauziak merez izan du, ezta? Egin dezagun atzera markada bat edo agian pixka bat gehiago. Bazirudien, gatazka politikoa etzela inoiz konponduko. Buru jabetza nahi genuen sektore aurrerakoiak bakoitza bere kasa genbiltzalarik. Estatu Batuek eta Espainiak puztutako burbuia ekonomikoak eztanda egin zigun aurpegian. Ez zegoen etorkizunik. Ez zegoen etorkizunik? Amore eman behar ote genuen? Bai zera, zerbait egin behar genuen. Ezkertiarrak eta independentistak bildu eta bildu sortu genuen. Gerora EH Bildu izango zena. Erronka handia zen. Ordura arte muturtuta genbiltzan eta bakoitzako oso manera ezberdinak genituen aritzeko. Baina gauza bat ulertzeko gai izan ginen guztiok. Biltzen gaituena, banatzen gaituena baino garrantzitsuagoa dela. Oztopo guztia gaindituta, uste baino indar handiagoa genuela konturatu ginen. Erakunde publikoetan ordezkaritza zabala lortzeak oso urduri jarri zuen boterea. Bakearen zati bat posible egin genuen, batzuen eta besteen blokeo eta interesen gainetik. Batzuk trenean denbora galtzen ari zirenean, aieten izan ginen, eta han hitzartutakoa bururaino eramateko konpromisoa hartu genuen. Dagokigun eremutik bizikidetza sustatu eta sendotzeko jarrera eraikitzailearekin. Eta emaitzak izan ditu. Etaren iragarpena eta armagabetzea bizi izan ditu herri honek. Biktimentzat egia, aitortza eta erreparazioa erreklamatu ditugu. Badira hala ere, oraindik konpondu behar diren gauzak. Hamarkada baten ostean, presoen auziak hor jarraitzen du. Oinarrian dagoen arazoak ere konpondu gabe jarraitzen du. Oraindik ezin dugu gure etorkizuna erabaki. Ez digute uzten. Kataluniako prozesuarekin ikusi genuen nola gotortu zen 78ko erregimena. Krisian dagoen erregimen hori higatzen jarraituko dugu, geure buruaren jabe izan arte. Nola? Geure bidea eginez. Bide hori egiteagatik eta emandako hitza betetzeagatik maiz oldartu zaizkigu euskal eskuina eta botere faktiko guztiak, eskura dituzten tresna guztiekin. 100% aberatsenak ez ditu gure politikak maite. Ahal izan dugunean, aberatsenei zergak igo dizkiegu, edo lan erreforma bertan bera gelditzeko akordioa sinatu dugu, inor bazterrean ez uzteko. Proiektu faraonikoak alboratu eta herritarrekin aritu gara, eskuz esku, hainbat eta hainbat udaletan. Botere faktikoak amnistia fiskalen eta privatizazioen alde ari diren bitartean, guk etxegaben eskubideak defendatu ditugu. Fasismoa eta eskuin muturra goraka ari den bitartean, Maroto soto salbora bidali dugu, eta Nafarroako erregimenari sekulako muturrekoa eman diogu. Eta horre guztiak indar handiagoa ematen digu bidegabekeria orori aurre egin eta merezi dugun herria eraikitzeko. Oztopa handiak ditugu aurrean, hala nola, gazteen egoera prekarioa, pentsio baxuak, larrialdi klimatikoa, krisi migratorioa, emakumen bazterkeria, zerbitzu publikoen privatizazioa, trantsizio digitala, kalean, erakundetan, mundu hobe bat, herri hobe bat eraikitzen ari gara. Aberria egiten ari gara, bere memoria mutilatu ez duen aberria, elkar zaintzen duen aberria, bere hizkuntzan jardun nahi duena, guztiontzat besoak zabalik dituen aberria. Orain arteko bidea ez da erraza izan, eta egiteko ere asko dugu, gehiegi. Hainbat eta hainbat lagun independentismora erakarri ditugu, eta oraindik gehiago bilduko zaizkigu. Hazten ari gara. Bigarren indar politikoa gara, gobernatzeko prest, gure burujabetza berreskuratzeko prest. Independentismoa baita herri honetan,
Justizia soziala eraikitzeko berme bakarra. Geurea da etorkizuna. Nork esan du ez dagoela etorkizunik? Bueno, egun ondanoi eta eskerrik asko gaur hona etortzeagatik. Bueno, adegia zordegunez, lehenik eta behin eskerrona saltzen hasiko gea. Bilduren zuzendaritzaren izenean, lehenik eta behin eskerrik bere honak, gaur honea etorri diran alderdi politiko, sindikatu eta eragile sozial da politikoan ordezkariei, etxetik hasita, sortu, alternatiba eta Eusko Elkartasunak ordezkariei. Ezkerran hitzako kidei eta aipatzea, gero abaiko Uxo Barkosek eta EAJ-ko Andoni Ortuzarrek ere gutuma bidali dugutela, eta gure eskerrak hemendik. Sindikatuei, Komisiones UGT, ELA, LAB, Steilas, baita Udalbiltza, Kontseilua, gure esku dago etxerat, Ikaston Elkartea eta Bilgune Feministari. Era berean, munduan zehar bidelagun ditugun antolakunde eta mugimendu politiko guztiei, eta baita nola ez, gaurkoan zorionez, streamingez, gure 8. herrialdean diasporarako kideak ere ikusten nahi dianei, berei ere bendik gure agurra. Eta hoxe, behar honde izula guztio eta eskerrik asko gaur hemen izateatik gurekin, kongresu amaierako ekitaldian. Agurrak egin da, eta aztearren pixkat komentatzea gure errelato guztiek bezala, Bildurenak ere, hiru zati edo ditu, nondik gatozen, iraganekoa, egungoa, nur garen, eta etorkizunekoa, nora goazen, eta zer izan nahi dugun, ez? Kongresuko leloak uste ondo jasotzen dula 10 urte baino ez, etorkizunare begira kokatzen gaituen indar politiko bezala. Baina alare pixkate atzera begiratzeko balorazio askar txiki bat iteko, bai gogoratu nahiko nuke, nolabait, ogendala 4 urte, komentatu genuen gu, erabaki genuen sujeto politiko propio bezala sortzea, lehen aldiz. Eta orduan komentatzen genuen, guain umeak bezala, zutik mantentzen ikastea tokatzen zaigula, ez? Eta azken batean, azken 4 urteetan hoixe bera egiten aritu geha, ez? Zutik mantentzen, antolakundea organizatzen eta baldintzak sortzen. Eta ez da izan ez sakrifizio, ardura eta hainbatean sufrimendu pixkat gabe, ez? Ez dugu ezurrik esango, ez dugu gure buruan gainatuko, ez da xamurra izan, eta hori hemen gauden, eta da bendik ez duen kidaskok ere oso ondo dakite, ez? Politika gaur egun ere ez talako xamurra, baino, bai gure ustez, eta kasu hontan, Bilduko kide bezala, bokazioa ez, baino bai gure herriarekiko maitasun eta bere askatasun aldeko lanabez. Zorionez, eta aipatuko nuke, lehen esan duen bezala, aipamen txiki bat bai egindu aurreko aurkezleak, baino zorionez, ordutik ona, geroz eta emakume gehiago ditu gure artean, ez soilik ardura instituzionaletan, baizik eta baita ere ardura organikoetan, eta uste polikina bada ere, pauso irmoak ematen ere gara, eta espero ezagun aurrera jarraitza indar berdinarekin. Zorionez ere esango nuke, Bildun jarduteak ere baduela, ematean balio batzuk, beste bat toki batzuentak igual ez dianak balio edo meritu, ez? Bildun ezkera inorra beraztuko, inorrek ez du hemen karrera profesional bat ingo, eta ez du bere bide partikularra garatzeko eremu bat izango, ez? Gu gogoak, borondateak, nahiak eta maitasunak bultzatzen gaituelako, egin batean, eta hori dalako gure grina eta gure konbikzioa, eta herri honen aldeko eta askatasun aldeko lanean, ez? Baina bada beste elementu bat, uste dut, badala gure gidatzen gaituena eta elementu indartsu bat, da kuriosidadea. Kuriosidadea izaten da, ematen, ume bat ikusten dugunan azten eta ezten, ez, bere elementu zentrala gidatzen duena, ez? Eta, esango nuke politikara eraman da ere, Bildurena ere badela hori, ez, kuriosidadea. Guk kuriosidade osoa daukagulako, indar politiko honen potentzialidade guztia askatzeko eta noraino eraman dezagun ikusteko. Eta bagaude hortarako egoera batean, ez? Egin batean, kuriosidadea, erabateko konbikzioa eta determinazioa daukagulako gure proiektu politikoa garatzeko, eta gure proiektu politiko azken batean Euskal Herria askatzea delako. Sinetxita gaude, gure momentua dela, oraingoa, iritsi dela gure momentua, ez? Eta hortarako,
sinestu behar dugu gure indarretan eta gure eraldaketarako gaitasunean. Bilduko komunidadea ez du iraganak batzen baizik eta biltzen gaitu etorkizunari begirakoa, nora joan nahi dugunaren bideak, eta hor lanak eta etorkizunak batzen gaitu. Esan bezala, azken urtetan ikasi dugu, ume bat bezala ez, baina zutik ipintzea, oinez ibiltzen hasteko ez, eta hori guztia aipatu behar da, beti aipatu behar da, hori lortu behar bada izan dela 100 militanteren lanari esker, xilpeko lanari esker, beti bezala. Guk askotan esaten dugu, gu guztiok motor baten parte bat gerela, bakoitzak dakala funtzio bat, daukala rol bat, motor hori ondo engranatu eta horrek funtzionatzeko izan dadin tokian. Eta sinkronian egiten dugunean motorrak edarki funtzionatzen du, eta hori da, guain iritsi geren puesta a punto egoera batetara, esan dezagun ez. Gure proiektua kolektiboa dalako. Gurea, grin eta ekimen eta indar pareri gabeko badun komunidade trinko eta geroz eta kohesionatua delako ez. Eta guzti honek, Bilduren azkundearekin jarraitzeko, gure ekimen politikoa eraginkortzeko eta hegemonia politikoaren bidean esparru gehiago lortzeko aukerak ematen dizkigu. Horretarako baldintzak sortzen aitu azken 4 urte hauetan. Aurreko asteotan indeguna kongresuan, egin batean, datozen 4 urteetarako norabide politikoa eztabaidatu dugu, gure artean, eta erabaki dugu zein izango dan, Bilduk datozen 4 urteetan jarriko duen norabidea. Eta ez da arraza izan kongresua ere, holako egoera batean eramatea, pandemia egoera batean eramatea, eta uste dut lortu dugula ere erakustein batean, indar politiko bezala daukagun gaitasun organizatiboak noraino eraman gaituen, nahiz eta segurazki ikustiok ez gaituen asebete, pandemia egoera batean horrelako kongresu bat garatzea. Prozesu horren ondorioz, gaurkoan hemen hegoaldeko mahai politiko berria aurkeztuko dugu, igoko dira, hain justu, erabaki dugun norabide horren mandatu politikoa beterazteko agindua izango duen zuzendaritza nazionala. Beraz, garai berri bat irekiko dugu gaurkoan Bildun. Eta orain arte bezala, gero galtzara igoki dian gizon eta emakumeak lehenik eta behin zerbait balin badia, dia militante politikoak. Euskal Herriaren aldeko, berazkatasunen aldeko militante politikoak, hemen gauden gu guztiok bezala. Eta ustez, ezkerreko Euskal Mugimendu Independentistak bere baitan dituen balioak ere oso ondo ordezkatzen dituzten kideak dira aukeratu berri dan zuzendaritza politiko berrian. Baina batipat 3 hitz bai nahiko nituzken abermendu zuzendaritza honi lotu daudenak eta baita ere Bilduk bere baitan egiten duen lanarekikoa. Eta da ardura, konpromisoa eta erantzunkizuna. Aipatzarren orain 5 egun ikusi dugu Madrilen ze hauteskundak egun dian eta nolabait konfirmatu da handi batean guk denboratan esaten ari gehan ze tendentzia struktural involuzionista dagoen estatu espainol batean. Bien, horixe horrek erakusten duna, egin batean ere bada, gauzak okertu daitezkela. Eta dagoen zuzendaritza berri honek ere, hortarako prestutasun ozio dauka baita egoera txarrenei ere aurre egiteko. Esan bezala, eta uste existuko dut, ez dialako soilik zuzendaritzaren balioa, baizik eta gu guztionak ardura konpromisoa eta erantzunkizunaz jokatzeko eta hori delako gure gidalerra. Baina batipat, ez da zuzendaritza, baizik eta batipat ardura eta erantzun handiz jokatzen aritu geran zeraten Bilduko zinegotzi, alkate, oposizioko guru, legebiltzarkide, parlamentari, Bildu osatzen dugun komunitate guztiko kideak, Bilduren izana eta izena arrotasunez mantentzeko lan egin dezute garai guzti hauetan, pandemia egoera honetan ez da erresa izan, ez da ere mantentzea egoerak eskatzen duen bezalako tamainako jokaera. Eta zoriontzekoa da, eta aitortzekoa beti, eta sekulako lana egiten izate, bai herrietan lan politikoetan, eta behondi izula zu guztiei, eta segi ezagun horrela. Ekitaldi, bai. Kampaina desente igarri ditugu azken 4 urteotan, hori horrela izan da, eta hemendik gutxiare 2 urte barru hasiko gea beste ziklo batekin, lehenago hasiko galanean, hori noski. Halako ekitaldi batean behin esan zuen Maialen Iriartek, eta uste ondo laburbiltzen dula Bilduren uneko filosofiare bai, eta da Bildun jendearekin eta jendearentzat. Hau esan da, esango nuke gu ez gara perfektuak, eta ez dugu ez da perfektuak izan nahi, hanka sartuko dugu, zior. Eta sartuko ditugu, egin barrekoak, hanka sartzeak, nezki esanak, baino beti ere
gure hobekuntzarako uste oso importantea dela, baita ere gertutasunez eta zuzendaritza honek ere jaso dituen kritikak eta enkajatuko ditu egin behar dituen bezala eta bideratuko ditu guzti horiek denak guztiok batean. Ametzen juteko hitza pasa baino lehen, hitza baino bideoa egingo du, bakizute gure proiektu nazionala iparraldean EH Baik eramaten duela, Euskal Herria Baik gure Anai Arrebek, eta bere izenan itzengo du Jakes Bortrairuk. Eta, bertan aurrera paso baino lehen baina nabarmenduko nuke insistituetan, baina olako egoeretan ere tokatzen zea, militantzian gauza zoriontsuak ere bizitzen ditugulako, eta batipat, eta nagusiki deskubritzen duzu, zer nolako komunidadea daukagun, zer nolako altxor humanez osatuta dagoen gure komunidadea, hori bai dalako, gure oinarrian gauza importantenetako eta gainontzekoetatik balio diferentziala ematen digun, eta hori da gure jendea, hori gara gu guztiok. Nahi eskatu ziaten gaurkoan zerbait personala eta holako gauzak idaztea, eta emozionatzeko, hori nahikoa da gero Arnaldok egingo du lan guzti horiek. Baina bai komentatu, partekatzeatik egoera bat, eta da, nire kasuan, lehengo astean, kasi 20 urteren bueltan, lehen aldiz gure kuadrillako lau minak elkartzea ahal izan dugu, lehenengo aldiz 20 urtetan, dala 211 presoak kalean gelditu zelako lehengo astean, eta hemendik komentatzea 210 preso politiko gelditzen zaizkigula barruan, eta tinko jarritu behar dugula guzti horiek Euskal Herrian aske izan arte. Eurak eta ieslari eta deportatu politiko guztiak. Nabarmentzeko, ja bukatzen niko, alaze. Zuzendaritza hau baina berbenduko berriro, une honetik bertatik, bai arduraz eta bai erantzukizunez, ezker independentismoa indar hegemoniko Euskal Herrian izan dadin, gogorta tinko hasiko dela lanean gaurdanik. Sinetsita bai gaude, esan lehen bezala, sinetsita bai gaude gure momentua iritsi dela, gure momentua dela oraingoa, eta determinazio osoz eta konbikzio osoz jarraituko dugu hortan lanean. Halako batean norbaitek esan zuen, eta esango hendik bai, bihar lanera, egiteko asko daukagulako, eta gora gutarrak, eta gora Euskal Herria eskatuta. Egunon, iparraldetik eta EH Baiko militanteen izenean, agur bero bat transmititu nahi dizuet EH Bilduko kide zareten guztieri. Zuen kongresua bukatzen ari zarete eta ondoko urteri begira, zuen proiektu politikoa, alorez alor, nola garatu, nola indartu, eztabaidatu eta adostu duzue. Denek pairatzen dugun egoera sanitarioa dela eta ezin izan dugu EH Baiko kideek nahi bezain hurbiletik zuen gogoetak segitu. Baina interes handiz jaso eta aztertuko ditugu. Gure hausnarketak elikatuko dituztelakoan. Zuek bezala hegoaldean, Euskal Herria Bai iparraldean, proiektu abertzale eta eraldatzailea jorratzen eta sustraitzen aritzen da, molde eta alor desberdinetan. Dakizuen bezala, hamarkadetako borroka luze baten ondorioz, lehen instituzioa lortu zuen Ipar Euskal Herriak, duela 4 urtez. Nahi genuen eta behar dugun instituzioa ezpada ere, abiapuntu garrantzitsua da. Tresna horrekin, lurralde mailan eta herritarren fagoretan, politika publiko egokiak egituratzen eta bideratzen hasten aldira. Horren bermatzeko, gure indarrak biderkatu behar ditugu. Herri kontzientzian, karrikan, bai eta hautetsiak lortuz ere. Halaber, gure indar guztiak emaiten ditugu, azken 2 urte hauetan larriagotu den etxe bizitza problematikari aterabideak atxemateko. Iparraldeko kostaldea ez dadin bilaka soilik klasea beretsenen bizi lekua. Baina EH Bai eta EH Bilduk elkarrekin asko dugu egiteko. Asko dugu hobetzeko ere gure elkarlanean. Bakotsak gure lurraldetan ditugun erronkak, agendak, hauteskunde zikloak, denbora eta energia surgatzaileak dira. Gure herri eta nazio ikuspegia ahultzeraino, biharren planoa pasatzeraino.
Dudari gabe, hause zuzentzea da ondoko urtetan komunean dugun erronka nagusia. Alorez alor adostuko ditugun lanildoetan aplikatzekoa. Euskara, gatazkaren ondorioen konponbidea, udal mailako politika ereduak, alternatiba sozioekonomikoak eta abar luze bat. Abertzale gisa, herri aske eta bere buruaren jabe erraiki nahi dugu. Horretarako, tresna instituzional eta estatutu politiko gorenak eskuratuz. Ez da eskualeriko herritar guztien xedea gaur egun, baina guri dagokigu, kontzientzia eta gogo hori edatu, azkartu eta antolatzea. Baina gure proiektua, nazio askapenarekin batera, eraldatzaileare bada, feminista, ezkertiara, ekologista, klase xumeen interesak defenditzeko, justizia soziala helburu. Emantzipazio borroka hori garatu eta sakontzea ere dagokigu, sistema kapitalista konfrontatuz, klase dominanteen poderea zalantzan jarriz, herri poderea eraikitzen joanez. Neoliberalismo garaionek sorturiko kresia sozioekonomikoak erakusten digu zoin keltegarri den sistema kapitalista injustua izateaz gain. Krisia ekologikoak eta klima aldaketak erakusten digute zoin arroputz eta itsua izan daiteken homo sapiens espezia. Pandemiak ere erakutsi digu zoin ahula den humanitatea, ze puntutaraino lotuak garen elkarri planetako bizidun guztiak. Mundu hau aldatu behar da bai, dudari gabe. Gero eta jende gehiagorentzat hil ala biziko kontua bilakatzen ari delarik gainera. Desafioak zorrabia sortzen aldigu, ezintasun zentzazioak, zalantzak, etxipenaren ertzeraino. Baina espantukerietan erori gabe, baieztatzen aldugu eskualerian indarra badugula. Borroka ibilbide luzea eta esperientzia beratsak ere, garaipen naiz huts egitek elikaturik. Eta guri dagokigu, gauden lekutik, eskualeria izena duen planetaren soko honetatik, lanean karraskan jarraitzea, bestelako munduak eraikitzeari gure aletsua ekartzea. Dudarik ez da, bidelagun asko baditugula munduan zehar, zapalkuntzari buru egiten duten herriak, beren bidean alternatiba, borroka molde, taitika aursart, estrategia emankorrak asmatzen dituztenak. Haien gandik badugu zer ikas, eta gure gandik bestean beste ere espero dute. Segidezagun beraz, EH Bai eta EH Bildu, nahi duten guztiekin batera eskual bidea urratzen. Aurrera bolie, gora Euskal Herria askatua. O Bloco de Esquerda quer enviar uma saudação calorosa a todos e a todas as camaradas do Bildu neste seu segundo congresso e no ano que marca os 10 anos da sua legalização. Sending the congratulations and thanks, hoping that the conference get to be successful in its work. Felicitaros por estos 10 años de andadura política en los que habéis cosechado importantes éxitos electorales y os habéis consolidado como una fuerza política imprescindible. Aleko ejecutiboaren izenean, oberena, opa dizuegu. I'd like to share with you my best wishes and those of my party and our congratulations to the Euskal Herria Bildu Coalition on your 10th anniversary. Quiero enviarles un fraterno saludo en virtud de la realización de su segundo congreso y del 10º aniversario de su legalización. Saludamos al Congreso de Euskal Herria Bildu y les deseamos muchos éxitos en su lucha siempre. Desde Izquierda Libertaria de Chile enviamos un caluroso saludo a todos y cada uno de los compañeros y compañeras de H. Bildu en este segundo congreso que está que finaliza. Les hacemos llegar
años de la experiencia de haber aglutinado sectores nacionalistas revolucionarios del pueblo vasco en busca de su autenticidad. Desde aquí les deseamos muchos éxitos en su segundo congreso, que coincide, como sabemos, con el 10º aniversario de su legalización. Que je vous souhaite à toutes et à tous un excellent deuxième congrès. Ebia Bildu, Goha Bildu. Queremos mandarle un afectuoso saludo a todas las compañeras y compañeros de H. Bildu que están desarrollando un importante congreso en su 10º aniversario y también haber podido ser legalizados. En el 10º aniversario de la construcción de este proceso hacia la democracia como un instrumento, como un arma de transformación en el mundo moderno, quiero saludar aquí desde Centroamérica, desde el Partido Libre, un partido de liberación nacional, al partido que se construyó con la lucha histórica del pueblo vasco. Un saludo internacionalista y solidario desde Canarias a nuestras compañeras y compañeros de Euskal Herria Bildu. A la militancia de H. Bildu, a todo el pueblo vasco, el que yucha Nakai, el que está expatriado y el que yucha dentro de las cárceles, un saludo, un abrazo y todo nuestro foto. Querébanos enviar un abrazo internacionalista a toda a militancia de Euskal Herria Bildu en el suyo congreso. Queremos mandarvos unha fortísima aperta a todas as persoas que estades participando neste congreso de Euskal Herria Bildu e tamén felicitar o conxunto da organización por este 10º aniversario. Bon congrès, bravo à vous et à bientôt, je suis persuadé. I'm sending you our best wishes for your party congress, and I want to let you know how much we appreciate the collaboration with you, your party. We just want to tell you that we are so happy to be able to work with you and alongside you for a fairer, juster and a brighter tomorrow. On behalf of the Red Green Alliance in Denmark, I would like to wish you in Bildu a very good Congress, and I would like to thank you for our close and very fruitful and good cooperation. Queremos enviaros un muy cordial saludo a vuestro segundo congreso y desearos muchos éxitos políticos en vuestro trabajo en defensa de los derechos de la clase trabajadora vasca y de todo el pueblo de Euskal Herria. O Partido Comunista Português saúda fraternalmente o segundo congresso da Euskal Herria Bildu, desejando os melhores sucessos aos seus trabalhos e que este contribua para o fortalecimento da vossa luta em prol dos direitos e aspirações dos trabalhadores e do vosso povo. Gure ibilbidean zehar elkartasuna eta askatasuna aukerak partekatu ditugu. Horregatik agur bero bat bidaltzen dizuegu gaur. Gora Euskal Herria askatuta, bizka la terra. On behalf of Sinn Féin here in Ireland, I extend warm fraternal greetings to you, our friends and comrades, in EH Bildu for your party congress. La voluntad de seguir sumando nuestros esfuerzos y nuestras agendas para conseguir el ejercicio del derecho a la autodeterminación de nuestros pueblos, así como también encontrar todas aquellas soluciones al rescate social y a la recuperación económica de esta crisis que nos ha dejado la pandemia. Mucha fuerza y mucha suerte. Quiero felicitaros por vuestro congreso, por el congreso de Bildu, y espero tener la ocasión de poderos saludar presencialmente, mucho más cerca de vosotros, tan pronto como sea posible. E-mail bat jaso nuen atzoko egunean eta, bueno, arraro xamarra. Jaso nuen bezala irakurriko dizuet, uste dut hoberena izango dela. Kaixo Jana, zer moduz? Maili naiz, zure birbiloba. Bai, ongi irakurri duzu. Birbiloba. Ez zaitez izutu. Kristo ondorengo 2086 urtea da. 14 urte ditut
eta Hondarribitik idazten dizut. Historiako klasean nago eta gure birramona bat idazteko ariketa proposatu digu irakasleak. Hobe azalduko dizut. 21. mendea amaitzear da eta duela 100 urte zaharkitze programatuaren garaian nola bizi zineten aztertzen hasi gara lizeoan. Internet deitzen zenuten horretan sartu gara, eta gure birraitona eta birramonek bertara igo zenuten informazio guztia bildu eta prozesatu dugu. Zuen garaiko bizimodua hobeto ulertzen saiatzeko. Irakasleak aukera eman digu lizeoko retro interneta erabiliz, zuetako bati e-mail bat bidaltzeko eta nik zuri idatzi nahi dizut. Tentuz idazteko eskatu digu. Ez aipatzeko zuen etorkizunari buruzko ezer. Hortaz, niri buruz idatziko dizut. Esan dizudan bezala 14 urte ditut eta Hondarribian bizi naiz. Astean zehar goizero lizeora joan behar izaten dut eta egia esan ez dut gehiegi maite. Baina ez naiz gehiegi kexatuko, izan ere esan digute zuek astelenetik ostiralera joaten zinetela klasera. Nola aguantatzen zenuten? Gaur egun asteak 4 lan egun ditu eta 3 egunetako asteburuak. Eta historiako irakasleinoak aipatu digu Euskal Herriko ezkerreko indarrek laburtu zenutela lan astea, lana eta aberastasuna banatzeko asmoz. Ez dakit zu hortartean ibiliko zinen ala ez, baina bada ezpada, eskerrik asko. Maiatzaren lehena pasaberri denez, aste honetan lanari buruzko irratsaioa egin dugu ekonomia klasean. Maider, Tania eta Irurok zaintza lanen bilakaera historikoaz aritu gara. Azken mendeotako emakumeen esplotazioaz, 4. olatu feministaz, euskal zaintza sistema publikoaren sorreraz eta abarrez. Orantxe hartu naiz, e-mail hau, koronavirusaren pandemia erdian jasoko duzula. Eta badakizu, irratsaioan, COVID-19 izurriari buruz aritu naiz labur-labur izan ere, zaintza sistema publikoaren aldarrikapena une horretan indartzen hasi zela irakurri nuen egunkariko erreportai batean. Garai gogor bezain interesgarria bizitzea tokatu zitzaizuen ezta, animo zuri eta ingurukoei. Ostia, irakasleak esan digu 10 minutu besterik ez zaizkigula geratzen. Amaitu aurretik ordea, azken kontu bat aipatu nahi dizut. Alarde baztertzailea oraindik existitzen zenean, zuek borroka luze bat egin zenuten jaien parte hartzaren alde ezta. Amonak, garai hortako argazkiak album eder batean ditu gordeta eta urtero, alardearen bezperan, irailaren 7an, elkarrekin ikusten ditugu. Urtero bustitzen zaizkio begiak, bidea ireki zenigutela kontatzen digunean. Bueno, orain bai, agurtzeko unea iritsi da. Eskerrik asko mundua hobetzeko egin zenuten esfortzuagatik. Ziurrenik zuek, zuen plastiko eta pantailez inguratuta, dena beltz ikusiko zenuten orduan. Baina zin dagizut, 22. mende atariko Euskal Herriak ez duela zerikusirik Mad Max, El cuento de la criada edo Matrixekin. Eta hein handi batean, zuk eta zurek, zuen lagun, seme alaba, bilobek, etxe, kale, udal, unibertsitate, lantoki eta parlamentuetan egindako lanari esker bizigara hobeto. Mila esker, bihotzez. Ez ezazue itxaropena galdu, mesedez. Besarkada estu bat, Maili. 2086ko maiatzean, Hondarribian, Euskal Errepublikan.
Kaixo, nien nahi zuen birbiloba, ez diot Martin McFlyri DeLorean kotxea lapurtu, Regreso al Futuron bezala, beraz 2021 batean gaude berriro. Eguneroko zurrunbilo ero honetan itota gaudela, pandemia dela, hauteskundeak direla, instituzioetan dagoen lan eskerga dela, ez dugu denborarik pixka batean bada ere gelditzeko, arnaz hartzeko eta pentsatzeko. Jendarte honen ezaugarrietako bat, zalantzarik gabe, bere alakotasuna da. Etengabe aldatzen ari den mundu honetan ordea, Euskal Herria Bilduk badu aldatzen ezten esentzia bat. Gainontzeko alderdietatik desberdintzen gaituena. Gure jendea, gure jarraitzaileak, gure lagunak, gure komunitatea. EH Bilduri buruz pentsatzen dugunean, agian egunkari eta telebistetan ikusten ditugun aurpegi ezagunak etortzen zaizkigu burura. Baina EH Bildu hori baino askoz gehiago da. Milaka eta milaka emakume eta gizon gara. Pentsiodunak, gazte eta ikasleak, langileak, eta elkarrekin ari gara auzolanean gure auzoak, gure kaleak, elkarte eta eragileak, sindikatuak eta herriak koloreztatzen. Ez legoke EH Bilduren proiektu herritarrik herririk gabe. Are gehiago, ez legoke EH Bildurik zuek denok gabe. Komunitate honen piezarik txikiena ere guztiz beharrezkoa da. Gure proiektuak koherentzia izateko, nortasuna ez galtzeko eta Euskal Herria eraikitzen jarraitzeko. Zuek ematen diozue zentzua gure proiektuari. Zuek zarete gure bihotza, gure arima. Zuek zarete gure altxorra. Altxor honek 3 ezaugarri dituela esango nukenik. Aniztasuna, konpromisoa eta animoa. EH Bildu auzolan erraldoi eta koloretsua da. Jende, kultura, familia eta jatorri anitzeko auzolan erraldoia. Balio handikoa gainera, diruz kontatu ezin daitekena. Gu ezkaitu diruak mugitzen, esana dagoia da. Gure ametsek mugitzen gaituzte, gure ilusioek, gure grinak. Euskal Herria independentziara eramateko gogoak eta beharrak dira gure motivazioa eta gure argia mundu ilun eta triste honetan. Baditugu bai, atsekabetuta eta buru makur egoteko 11 arrazoi, baina hala eta guztiz ere aurrera egiteko gai gara. Eta gainera, alaitasunez egiten dugu aurrera eta gogotsu. Gaur, Bilboko txoko honetatik ideia bat azpimarratu nahiko nuke edo nahiko genuke. Harro gaude gure jendeaz. Ezakit askotan esaten dugun. Agian noizbeinka bai, baina ziur naiz ez dugula soberan esaten. Gure familiaz harro gaude. Lan isila egiten duzuen otaz. Geldiunerik ez duen lan ezkutua egiten duzuen otaz. Hankaz gora dagoen mundu hau ilusioz jorratzen duzuen guztiotaz. Gure jendeaz harro gaude eta gehiagotan esan beharko genuke. Aurrean ditugun erronkak zailak direla badakigu. Lan handia egin beharko dugula jakina da. Krisi kontestuak bidea zailduko duela ezin da ukatu. Baina ilusioz, alaitasunez eta zintzotasunez gure ametsak betetzen joango gara. Ez dezagun beraz, ilusioa galdu. Eskerrik asko Euskal Herria Bilduren komunitatea osatzen duzuen guztioi. Elkarrekin egingo dugu aurrera. Maite zaituztegu. Ia, militatziak zer esan nahi da ben? Nire ustez, militantzia bizitza ulertzeko modu bat da. Bai. Bai. Sí. Bai. Ni ere EH Bilduko militantea naiz. Eta zergatik? Eta zergatik? Porque creo que se puede vivir mejor. Claro que sí. Bizi duine gure dodalako Euskal Herrian jaio, bizi eta lan iten dauen guztientzat.
Nuestra memoria es antifascista y estamos orgullosos y orgullosas de hacerle frente al fascismo. Nik euskaraz bizi nahiko nuke. Simplea dirudi, baina zaila da gaur egun. Claro que me doy cuenta. En este país no todo va como me gustaría. Irratia piztu besterik ez duzu, edo egunkaria irakurri, edo sare sozialetan murgildu. Zer nolako Euskal Herria utziko diegu datozen belaunaldiei. Gazteok bizi proiektu duin bat garatu ezin izateak amorratzen nau. ¿Cómo no nos vamos a indignar si no hacen más que robar las pensiones a nuestros mayores y echarle a la gente a la calle? Eta bitartean, argindarraren prezioa gora eta gora, eta dirua atxitean izan. Gure planeta suntitzen gabiz. Eta nik beti sinezko lurraren eta bizitzen zaintzan. Yo creo en un país digno, formado por gente libre y feliz. Y creo que en H. Bildu intentamos llevarla a la práctica. Queremos vivir en paz y en libertad. Y no es un capricho, es una necesidad. Duk esango zidan niri, sarriren itzulera ikusiko nuenik, eta presoen gerturatzea. Herri honek bere buruari erronka bota dionean, gauza izugarri handiak lortu izan ditu. Eta nik, lorpen horien parte izan nahi dut. Horregatik naiz, EH Bilduren kide. Ezberdinak gara, bai, baina hori da gure indarra. Guretzat garrantzitsuena ez da bereizten gaituen hori, batzen gaituena baino. Aurrera egitea dagokigu. Gehiago izan eta bidea. Gehiago eta indarrarekin. Más y con más fuerza. Hoxe botere gehiago edo una, baina jendiaren zerbitzura jartzeko. Merezi dugun herria posible da. Ez posible. Posible egin behar dugu. Eskuak gurutzaturik geratuko garela, bai zera. Hemen esaten dugun bezala, no es lo que hay. Ameslariani, baliteke, bai. Baina hori da batzen gaituena, ez da? Ez diegula gure ametxei uko egin nahi. Egunon, Idurre. Egunon, Ikoitz. Egunon zuri, eta baita gaur hemen Barakaldon beken bildugaren 300 lagunei, eta baita azken hilabeteetan ondo ohitu garen bezala, streaming bidez, EH Bilduren bigarren kongresuko ekitaldi itxiera hau etxetik jarraitzen ari zareten dozenaka, 100 pertsonei ere. Egunon, guztioi. Esan zuen Josean Hartzek, iturri sarretik edaten dut, ur berria edaten, beti berri den ura, betiko iturri sarretik. Eta horregatik, gaurko ekitaldian, ekitaldi honen bukaeran, aitortza txiki baina zumea, egin nahi diegu, azken 4 urte hauetan EH Bilduren bizkarrezurra izan diren, izan zareten kide guztiei, lagun guztiei. Lan nekaezina, erripideko bidai luzeak, asteburuetako bilerak, auzo eta herrietako dinamizazio lanak, komunikazioan jota fuego aritu zareten guztiei, eraketa egin duzuen guztiei, guzti hoiei lan nekaezin hori egin duzuen danei, EH Bilduren aitortza zintzoa egin nahi dizuegu gaurkoan. Sarritan haserreak, baina askotan barreak. Batzuetan beldurrak, baina beti gauzak hobetzeko gogoz ibili gara. Eta horregaitik gaurkoan zuotariko bakoitzak egindako lana goraipatu eta eskertu nahi dugu. Bakoitzak bere eremutik egiten duen ekarpenak Euskal Herria Bildu hobetzea dakar. Beraz, mila esker guztioi, gaur egun Euskal Herria Bilduk daukan indarra eta eragiteko ahalmena zuoi esker dalako. Eta aipamen berezia egin nahi dugu gaurkoan, Ane Arruti, Eider Imaz, Iñaki Penedo, Unai Larrategi, Oiane Zabaleta, Jon Garay, Dani Saralegi, Iñaki Lizarbe Lentejo, Iñaki de Carlos, Ekine Atorrazagazti, Jon Benito, Ane Pagei, Bitxor Alonso. Hortxe ditugu danak. Eta baita aipamen berezia egin nahi diegu 3 kideri ere. Berak erakutsi digu nola herri txiki bateko, Gipuzkoako herri txiki bateko militante izatetik alkate izatea posible den, eta erakutsi digu ere alkate izatetik nola herrialde bateko arduradun politikoa ere izatea posible den.
baina erakutsi digu ere Amerikana bat jantzi eta herri dirubideen Euskal Kontseiluan esker independentismoaren ordezkari gisa ere jardun daitekela. Eneko Maioz, eskerrik asko. Aipamena egin nahi diogu ere ondorengo kideari. Bera irratian entzungo zenduten askok, baina bere herriko alkate izatetik ezaguna egin zan askorentzat. Maite zaituztegu zintzo eta gozo batek foko mediatikoaren erdigunean kokatu zuen. Eta ikusi dugu baita ere Batzar Nagusietan eta Madrilgo Kongresuan esan beharrekoak eta bi esaten. Beldur barik eta argi gainera. Marian Beitialarrangoitia, eskerrik asko. Eta azken aipamen berezia, gaur EH Bildu den honen arima gazte-gaztetatik bere barnean eraman duen kideari egin nahi diogu. Gazte erakunde batetik, gazte ezberdinen arteko elkarlanetik, gazte ezberdinen arteko harremanetatik, bileretatik kanpo, Bilduren sorreran parte hartu zuen berak eta beste hainbat tokietan ere, eta gaur arte EH Bilduren asanblada gehienetan ikusi dugu dinamizazio lanetan. Zuri ere, eskerrik asko Maider Karrere. Eta orain bai, heldu da Euskal Herria Bilduren hegoaldeko mahai politiko berria aurkeztera gatoz. 21 kide, 21 pertsona. Bigarren kongresu honetan onartu dugun norabidea gidatuko dutenak eta eraldaketa sozial eta ekonomikoa eragiteko komunitatetik, parte hartzetik, burujabetzarantz urratsak emateko gidari izango ditugunak. Datozela holtzara, beraz? Zuzendari nagusiaren ondokoa, Koldo Castañeda. Koordinatzaile nagusiaren ondokoa, Unai Urruzuno. Hego Euskal Herriko 4 herrialdeetako arduradunak ere baditugu gurean. Auzoetatik, herrietatik, Muskizetik, Hondarribira eta Tuteratik Bastidaraino. Nafarroako arduradun politikoa, Miren Zabaleta. Gipuzkoako arduradun politikoa, Nekane Zinkunegi. Bizkaiko arduradun politikoa, Asier Vega. Eta Arabako arduradun politikoa, Ibon San Saturnino. Egunero, gure instituzio nagusietan, eskerreko soberaniston ahotsa diren gure bozeramaileak, Atxurritik Ebrora herri bat badela munduan ozen irudikatzen duen Europar Parlamentuko bozeramailea Fernando Barrena. Ultraeskuinari aurregin eta egunero benetako demokrazia erabakitzeko eskubidetik pasatzen dela erakusten duen Espainiako Kongresuko eta Senatuko taldeetako bozeramailea Mertze Aizpurua. Nafarroan aldaketa posible dela eta gainera aldaketa hori EH Bilduren eskutik bakarrik etorriko dela ozen aldarrikatzen duen Nafarroako Parlamentuko bozeramailea Bakartxo Ruiz. Eta estatu bokazioa duen gobernu alternatiba bakarra Euskal Herria Bildu dela erakusten duen Euskal Autonomi Erkidegoko Legebiltzarreko bozeramailea Maialen Iriarte. Euskal Herria Bildu osatzen duten 3 alderdietako ordezkariak ere baditugu gurean. Alternatibako ordezkaria Oskar Matute. Eusko Alkartasunaren ordezkaria Eva Blanco.
Sorturen ordezkaria Arkaitz Rodríguez. Eta ondoren, zuzendaritza talde honetako ardura nazionalak dituzten kideak izango ditugu. Nazioarteko harreman eta politikako zuzendaria Gorka Elejabarrieta. Antolakuntza zuzendaria Sonia Jacinto. Komunikazio zuzendaria Larraitz Ugarte. Udalgintzako arduraduna Onitze Oleaga. Politika instituzionaleko zuzendaria Ainhoa Beola. Programa zuzendaria Pello Otxandiano. Eta Euskal Herria Bilduren zuzendari nagusia Garikoitz Mujika. Eta bukatzeko, bigarren kongresu honetan, 88,49ko babesa jaso duen Euskal Herria Bilduren koordinatzaile nagusia Arnaldo Otegi. Lehenik eta behin eguardion eta mila esker onera etorri zareten guztioi. Badakizute zer gertatzen den azken hitz egiten denean. Prestatuta dituzun hainbat ideia lehenagotik bota dituztela hainbat eta hainbat jendek hemen. Hori ezker abertzalean ohitura zen eta ikusten dudanez orain ezker independentistan hitzen ere ohitura bilakatu da. Zentzu batean, konfiantza dagoenean, gauzak horrela egiten direlako eta mundu guztia petxatzen duelako. Berdin da, Arnaldo moldatuko da. Eta moldatuko da. Eta zerbait berria esan behar bali badu, esango du. Baina horrela da, nik lehenik eta behin eskarrek eman edizkiot berriz ere, konbidatuei, hemen zaudeten movimendu sindikal orori, alderdi politikoei, eta ona etorri zareten guztioi. Esan da dago, baina berriro ere errepikatu nahiko nuke. Gu komunitate militante bat osaten dugu. Gu ez gera eskasta, ez klase politikoa. Gu militante politikoa gera. Eta zentzu horretan esan behar dugu horretaz arrotasuna daukagula. Ez dagolako Euskal Herria askatzerik, ez dagolako Euskal Herria eraldatzerik, militantzia ez bada garatzen herriz herriz, lantegiz lantegi, gaztetxez gaztetxe, ikastolaz ikastola, ero instituto, instituto. Ez da egia, eta batzutan gustatuko litzaiguke esatea bidea erratza dela, konplejurik gabekoa, arazoak sinpleak direla eta errezeta magikoa daudela. Ez dago errezeta magikorik. Hemen militantzia dago, herri maitasuna eta herriarekiko konpromesoa. Eta horrekin egiten dugu aurrera. Hori gabe ez dagolako aurrera egiterik. Eta hori gabe aurrera egitea esaten dutenek engainatzen ari dira jendea. Ez dago Euskal Herria askatzerik, ez dago Euskal Herria eraldatzerik, militantziari gabe, konpromisori gabe, eta herri maitasunik gabe. Eta hori horrela izan da, gu oso harro gaude, sortzen dugun, eraikitzen dugun, eta egunero konformatzen ari garan Euskal Herria Bildu honetaz.
balantzea egitea tokatu zaigu. Lehen pentsatzen egondu naiz, balantzea egiterakoan eta bukaeran batzuk pentsatzuko dutela oso balante autocomplacientea dela, egingo dudala. Ez da horrela. Nos ha tocado hacer un balance de los últimos 10 años y de los últimos 4 años. He pensado, después de repasar algunas notas sobre el balance, que alguien pensará, bueno, el balance ciertamente es un poco autocomplaciente, pero ya me permitiréis que os diga una cosa. Ya tenemos suficientes zumbándonos por todos los lados como para que encima nosotros nos zumbemos a nosotros mismos. Entonces, no estaría bien ni sería de buen gusto. Baina balantze egiterakoan, badira gauza batzuk, nolabait ere esaldi batean laburbilduko nukena. Euskal Herria Bildu, 10 años, rompiendo inercias, rompiendo mitos, rompiendo prejuicios. Hori da nere ustez egin beharreko balantzea. Zein da hausdura edo hautsi dugun lehen mitoa, lehen nolabaiteko erreflexioa oso edatuta dagoena hainbat eta hainbat kideren artean, hainbat eta hainbat jendearen artean. Batasuna posible da. Ezkerrean batasuna ere posible da. Eta horretan hautsi dugu inertzia historikoak. Eta nik uste dut balantzean jarri behar den lehen gauza hori dela. Euskal Herria Bildu ha conformado un espacio para el reencuentro de diferentes sensibilidades de la izquierda, desde las socialdemócratas hasta las comunistas. Y esto lo que hace es romper un mito, romper un prejuicio. Sí, es posible la unidad de la izquierda. Diría más, sí, es imprescindible la unidad de la izquierda. Sobre todo en los tiempos que nos toca vivir. Eta beraz uste dut balantza egiterakoan hori mai gainean jarri behar dela. Garai likido hauetan, konsumorako egiten den politika garai batean, gu komunitate sendo bat, anitza, joku arauekin, leialtasunarekin eta militanteekin osatu dugu. Eta gutxieneko programen adostasunean aurrera goaz. Eta uste dut hori dela lehenik eta behin esan beharrekoa. Ez da egia batasunaz dela posible. Batasuna landu egin behar da, bilatu behar da, borondatea euki behar da. Eta borondatea eta lantzen baldin bada, Euskal Herria Bildu frogatzen du, ezkerrean ere, sozialdemokraziatik komunismoa, posible dela batasuna, posible dela ekin denok batera, posible dela berradizkideatzerako esparru transformatzaile eta askatzaile bat eratzea. Hori izan da, lehen mitoa, lehen nolabait ere batzuk patua gainditu duen esperientzia historikoa, batasunarena anistasunean. Baina badira beste batzuk. Yo recuerdo los tiempos en los que se decía que la izquierda independentista en este país era la heredera de los carlistas y que era capaz de penetrar en ambientes sociales rurales, muy euskaldunes, pero que era incapaz de penetrar en ambientes sociales urbanos, en ambientes en los que se suponía que las ideas de la modernidad estaban más desarrolladas. Euskal Herria Bildu en estos últimos 10 años ha gobernado 2 de las 4 capitales del sur del país. Y eso también ha roto un muro, y eso también ha roto una inercia, y eso ha vuelto a demostrar otra vez que el independentismo no es algo residual en el país que se conforma con buscar anclajes sociales y políticos en las comunidades rurales, en los pueblos pequeños, que también tienen su importancia, sino que su penetración ha alcanzado también a las grandes ciudades. EH Bildu mantiene también un acuerdo con Euskal Herria Bai y ha demostrado que nosotros y nosotras, guk, proiektu nazional baten ordezkariak garela. Frogatu dugu ere akordioa posible direla, borondatea dagoenean, eta lehentasunak argi daudenean. Akordio zabala egin genuen independentismo katalanarekin, eta akordio estrategikoa Eskerra Republikanarekin. Eta laster Eskerra Republikana generalitatean egongo da gobernatzen. Euskal Herria Bildu hainbatekin lortu ditu akordioak, berriro diot, mito eta prejuizio guztiak hautsiz. Euskal Herria Bildu gobernu bokazioa eta estadu bokazioa duen indar komunitate nazional militante bada. Euskal Herria Bildu se ofrece al país no solo para ser una alternativa de gobierno, sino también con vocación de construir un Estado.
Así que, como dijo el compañero Salvador Allende, con las dificultades propias de ir en un auto viejo y de caminar en un auto viejo, vamos dando tumbos, pero avanzando, avanzando, avanzando. Hori da gure balantzea. Baina orain tokatzen zaigu egunerokotasunari erantzutea, presenteari erantzutea. Y al hablar del presente, quiero iniciar esta intervención haciendo una aseveración y un recordatorio. Al inicio de la pandemia, a los pocos meses, cuando aplaudíamos en los balcones, Euskal Herria Bildu le dijo a este país: esta pandemia ha demostrado que los que mueven el mundo son los trabajadores y las trabajadoras. Euskal Herria Bildu le dijo a la gente que esos sectores invisibles, los que están de cajeras y de reponedoras en los grandes almacenes, los transportistas, los autónomos, los barrenderos, los limpiadores, toda esa gente es la gente que mueve el mundo, es la gente que hace posible la vida más o menos ordenada en Euskal Herria y en el resto del planeta. Y eran invisibles. Y nosotros dijimos: no podemos permitir que los vuelvan a invisibilizar. Pues en eso están. A esas volvemos. Otra vez a invisibilizar a esos sectores. Horregatik gaur berriz ere aitortza egin nahi dugu. Horiek gabe ez dago mundua mobitzerik, ez dago mundua antolatzerik. Horiek dira sektore esentzialak. Esentzialak dira gizon emakumeak egunero lan hoietan daudena. Eta Euskal Herria Bilduk ez ditu utziko inondik inora ere berriz ere invisibilizatzen. No son las élites las que mueven el mundo. Las élites construyen planificaciones contra el planeta y contra la gente. Son los trabajadores y trabajadoras los que hacen posible que sigamos viviendo en este planeta y los que hacen posible generar la riqueza y los que hacen posible pensar y soñar en un mundo mejor. Por lo tanto, nuestro reconocimiento otra vez: no os vamos a permitir que os vuelvan a invisibilizar. Egungo koiuntura historikoan, ideien batalla funtsezkoa da. Horretan gaude. Eta ezkerra ez da ari batalla hori irabazten. Zoritxarrez, ez da ari batalla hori irabazten. Baina nik esango nuke ideien batalla, eta permititu erabiltzea hizkuntza belikoa, batalla bat delako, eta ez beste gauza bat. Konzeptu ezberdien artean emango da datozen urteetan ere bai, eta funtsezkoa da ezkerrak argi ukitzea zeren ideien inguruan emango da batalla ideologiko eta ideien batalla hori. Bizitza edo kapitala, hori izango da lehenengo lehia, ero bestera batetara esan da, edo serioski hartzen dugu, esaten duguna, esaten dugunean planetan bizitzarako baldintzak arriskuan jartzen ari dela eredu kapitalista honek, edo gaizki joango gera. Eta horregatik esaten dugunean kapitala ala bizitza, hori esan nahi dugu. Kapitala eta bizitzaren arteko talka etengabea izango dela datozen urteetan. Orain arte izan den bezala. Y no tiene alternativa. O se cambia el modelo de producción y consumo, o vamos directamente a la catástrofe ecológica. Y hay que decirlo así. Yo sé que en los tiempos actuales, en los tiempos líquidos, se hacen cálculos comunicativos, electorales, políticos y sobre todo económicos. Y sobre esos cálculos se decide qué decirle a la gente y qué no. Nosotras y nosotros no formamos parte de esa cultura, ni queremos formar parte de esa cultura. A la gente hay que tratarla como lo que son, ciudadanos y ciudadanas mayores de edad, con capacidad de raciocinio. Y lo que hay que decirles es, cuando decimos que el capital, que el modelo de consumo y el modelo económico nos pueden llevar al colapso ecológico, no nos estamos inventando nada. Lo que os decimos es que vamos hacia ahí y que eso hay que corregirlo. Bigarren ideia, funtsezkoa izango dena, datozen hilabetetan eta urteetan, askatasuna edo autoritarismoa.
Ahora los conservadores y los reaccionarios hacen su revolución en nombre de la libertad. Y les vemos utilizando permanentemente este concepto. El autoritarismo se disfraza ahora de defensa de la libertad. ¿Qué libertad? Gu bizi gara herri batean nun jendeak bizitza eman zuen, ez bakarrik Euskal Herrian, Estatuan eta Europan, alderdi politikoak egoteko, sindikatuak egoteko, bozketak egoteko, antolakuntzak egoteko, askatasun horregaitik borrokatu dituzte mundu osoko langileak. Hori da askatasuna. Askatasuna ez da individualismo ezazerbatu bat. Askatasuna ez da diruarekin lortzen diren gauzak, porque la libertad que se compra con dinero no es libertad, es privilegio. La libertad por la que lucharon y luchamos en este y en otros países fue la libertad para que los trabajadores pudiéramos votar, para que pudiéramos montar organizaciones obreras, para que podíamos tener parlamentos, votaciones, un modelo social más justo, seguridad social. Esa es la libertad por la que en este país y en otros muchos miles y miles de trabajadores y trabajadoras dieron la vida. ¿Qué broma es esta? No podemos permitir que la ultraderecha se adueñe en absoluto de ese concepto. Guk beste askatasun bat nahi dugu. Askatasun kolektiboa, guztien artean eraikitzen dena, batasunean eta berdintasunean oinarritu egiten dena. Ez diogu permitituko konservadore eta reakzionarioi askatasunaren bandera lapurtzea. Askatasunaren bandera gurea da. En la bandera de la libertad bordé el amor más grande de mi vida. Federico García Lorca. Dena eman behar jako, maitedan askatasunari, Lauaxeta, bi poeta, askatasunaren alde lan egin zutenak eta fascistak hil zituztenak. Verás, la izquierda necesita recuperar su relato. Y el relato es bastante simple. Uno construye el mundo y las sociedades en función del dinero de unos pocos y de la acumulación del capital de unos pocos. O construye sociedades que generen garantías para el bienestar de la gente y para que todos sus derechos estén garantizados. Hori da. Zeinek esaten du ez dagoela eskubidea eta ezkerra. Zeinek esaten du ez daudela klase soziala. Hemen badira bi era gutxienez mundua eta jendarteak eraikitzeko. Bata dirua dauka zentroan, bestea jendartea dauka zentroan. Hori da ezkerra eta eskuina, eta guk bigarren horretan gaude. Horregatik, importante iruditzen zaigu ideien batalla honetaz ere mintzatzea. Y como tercer gran factor, no entenderemos nada de lo que está pasando si no entendemos cómo se gestiona el miedo en las sociedades líquidas. El miedo a la enfermedad, el miedo a la pérdida del empleo, el miedo a no tener una casa, el miedo a que tus hijos y tus hijas vivan con menos derechos y con más miedo. Todos esos miedos se gestionan bien. Pero hay un miedo que está jugando fundamentalmente como un factor político de primer orden en las sociedades opulentas y en las sociedades occidentales. Ese es el miedo de eso que llaman las clases medias. Las clases medias, que son, desde nuestro punto de vista, unas clases autopercibidas, un invento de la sociología norteamericana que no podía decirnos que había dos clases y se inventó la tercera, tienen miedo, porque en su ADN cultural y político siempre habían creído que la sociedad se construía sobre una escalera social en la que todo era un ascenso. Y en estos momentos, lo que están percibiendo esas clases medias es que no suben en la escalera, bajan en la escalera. Y se produce un efecto de proletarización y de falta de expectativas. Sobre ese miedo crece el autoritarismo, sobre el miedo de las clases medias. En los años 30 del siglo pasado, sobre ese miedo, que era un miedo a la revolución socialista, se edificó el fascismo y el nacionalsocialismo. Hoy no podemos interpretar la evolución electoral sociológica de nuestras sociedades, inondik inora ere ez, kontuan hartu gabe, sektore sozial guzti horiek, usten dutenak bizitza dela igotzea, nola baitere hori delako ordenu naturala,
ordeno natural hori berreskuratu nahi dute. Eta horregatik, zoritxarrez, ezkerrak alternatiba ematen ez badio, ultraeskuindarrak ematen diote alternatiba. Eta horrela gertatzen diren gauzak. Por eso, frente a esta situación, la izquierda necesita dar seguridad. Necesita hablar de un orden alternativo. Alternativo sí, pero orden. Alternativo sí, pero orden. Y por eso la izquierda, kasu honetan gu, ezker independentistak, ditugun arazo komplejo guzti hauei, eta ditugun egoera guzti hauei aurre egin behar diogu, Gramsciren esaldia kontuan hartuta. Arrazoiaren eskortasunaren aurretik, ero parean, borondatearen baikortasuna. Como dijo Gramsci, frente al pesimismo de la razón, el optimismo de nuestra voluntad. Horregaitik Euskal Herria Bildu ziurtasuna eman nahi dio jendeari. Konfiantza, baikortasuna, nork esan zuen hau erretza izango zenik. Gu badakigu egoera zailean bizi garela, eta arazoak konplejoak direla, eta ez daukatela formula magikorik, eta egoera dena dela, eta egoera honen aurrean, frivolitate gutxi, infantilismo gutxi, seriotasun asko eta ardura asko. Zer eskintzen dio Euskal Herria Bilduk? Bilbo atera zai, porque pentsatzen unastea esaten, bakizue realak irazizula finalaz. Baina, bueno, nola gorka dakat nazioartean, arduradun bezala eta oso atletizalea da, moztu egin naiz. Baina zer da Euskal Herria Bilduk eskaintzen diona? Programa politiko bat, eskaintza bat, eskaintza zabala, eskaintza anitza, baina gauza batzuetan oso funtseskoa dena. Euskal Herria Bildu es un movimiento abertzale, independentista, que reclama la plena soberanía para este país, desde el Ebro hasta la Adur. Y reclama la soberanía porque entiende que la soberanía es el marco de encuentro, no solo para tomar las decisiones adecuadas aquí, sino porque además le permite a vascos y vascas construir a escala vasco y vasca una democracia real, una democracia que huya de los autoritarismos, que huya de los recortes de libertades. Esa es nuestra apuesta por la soberanía. Guk uste dugu, burujabetza gauza oso simple badela, eta ez naiz nekatuko esaten. Burujabetza da nor, nun, zer erabakitzen duen. Eta guk dena erabaki nahi dugu Euskal Herrian bizi eta lan egiten duten guztiekin. Hain simplea da. Hori da gure abertzaletasuna, hori da gure independentismoa. Ez du zer ikusirik banderekin eta arrazekin. Ikusi nahi duen bakarra demokraziarekin da, demokrazia parte hartzailearekin. Baina gure burujabetzak ez gaitu eramaten munduari so ez egitera. Gure burujabetzak eta gure independentismoak, gure abertzaletasunak, internazionalismoaren aldekoa da baita ere. Eta zentzu horretan gaur 3 aipamen egin nahi ditut. El primero va hacia Colombia. Dejen de asesinar a los líderes sociales, a los líderes de la antigua guerrilla de las FARC y cumplan los acuerdos de paz. Cumplan los acuerdos de paz. Bigarren aipamena. Eskoziara, zorionak, bigarren erreferenduna martxan dago. Eta hirugarrena, gosegrebak 40 urte betetzen duen honetan, Bobby Sands eta kideak hil ziren 40 urte betetzen diren honetan, zorionak Sinn Féin, Irlandako batasuna gertuago dakazute. Burujabetza, abertzaletasuna, internazionalismoa eta eraldaketa soziala. Eta eraldaketa sozialean guretzat tronkala den, funtseskoa den errebindikazioa. Aberastasunaren banaketa. Aberastasunaren banaketa da ezkerra transformatzailea nahi baldoen badu izan,
funtsezkoa den aldagaia, eta guk horren aldekoak gara. Dena aldatu egin behar da, eta aldatu behar da estrukturalki, pazientziarekin, berriro dio, frivolitate gutxiagoarekin eta lan eskerga handiago batekin. Guretzat eta termino filosofikoan esango dut. Zer esan nahi du eraldaketa eta burujabetza. La soberanía para nosotros y nosotras significa una negación radical. Negamos que nadie tenga derecho a decidir por nosotros y por nosotras. Esta es la negación radical de nuestra soberanía. Y después que existe una negación social que es radical desde nuestro punto de vista y que la queremos plantear hoy con absoluta claridad. No se puede especular con los derechos básicos y las necesidades de la gente. La educación, la vivienda, los cuidados, la sanidad, el medio ambiente, no pueden ser objeto de negocio, no pueden ser objeto de especulación. Corresponden a las administraciones públicas garantizarlos. Hori da gure ukazioa. Hori ukatzen dugu. Eta beraz, hori da bigarren tronkala den gure planteamendua. Porque Nelson Mandelak behin gauza bat esan zuen, oso ongi laburtzen zuena guzti hau. Goze zaudenean eta ogia ez baldin badakazu, gaixori zaudenean eta ospitalak ez baldin badituzu, agian parlamentu bat daukazu, agian hauteskundeak dituzu, baina ez zera bizi demokrazia batean. Eta hori da guk egiten dugun aldarrikapena. En las últimas manifestaciones sindicales, esto lo digo porque tengo presente a las organizaciones sindicales aquí, hubo un lema que me gustó. Ahora toca cumplir. Ahora toca cumplir. Bien, Euskal Herria Bildu no ha hecho muchas cosas, pero ha hecho algunas desde nuestro punto de vista que son sustanciales. Nosotros tenemos firmado un acuerdo para la derogación íntegra de la reforma laboral. Ahora toca cumplir. Y nosotros lo que añadimos no, ahora toca hacerles cumplir. Y eso no depende de la dinámica institucional y parlamentaria. Eso depende de la capacidad que tengamos de movilizar a la gente y de articular a la gente y de llevar a la gente a la calle. Ahora, evidentemente, toca cumplir. Nosotros seremos los primeros y las primeras en esa exigencia. Y por último, voy acabando, porque creo que me estoy extendiendo. Podría hablar más de la convivencia, de nuestro proyecto, un proyecto que pregunta a la gente, como en Durango, un proyecto que tiene el liderazgo en gasto social en ayuntamientos como el de Rentería. Esa es Euskal Herria Bildu. Y por eso estamos orgullosos y orgullosas de estar en esta comunidad de militantes. Así pues, para ir finalizando, nuestro programa, soberanía e independencia nacional, reparto justo de la riqueza, defensa del medio ambiente y de los cuidados y un modelo de convivencia para el reencuentro. ¿Y cuál es nuestra aportación vital? Nuestra aportación vital, la que necesita el país. El otro día leí un tuit que me gustó mucho, de don Mitchell, que decía, la candidata de Más País, Mónica, en Madrid, es médico anestesista, como Urkullu. Lo que queremos decir es que frente a eso, frente a un modelo gris, agotado, triste, nosotros aportamos vitalidad, confianza, optimismo. Nosotros aportamos bizipoza. Gure programa garbia da. Burujabetza eta independentzia, aberastasunaren banaketa justua, inguru giro zein zaintza publikoaren defensa eta inposaketarik gabeko elkarbizitza. Gure jarrera, baikortasuna, bizipoza eta konfiantza etorkizunean. Hori da Euskal Herria Bilduk eskaintzen diona herri honi. Bukaera emango diot. Lehen poeta batzuk aipatu egin ditut. Gaur badakizute balantzea egiterakoan beti ere bizitzan badirela momentu garratzak eta pozerako momentuak ere badirela. Gu momentu garratz bat bizi izan dugu azken egun hauetan eta seinalatu nahiko nuke. Michel Bereko joan zaigu.
Michel bereko militante abertzalea, euskalduna, sindikalista, laboraria eta bakegilea izan du da urte luzez. Gugan bego Michel mila esker eginiko lan eskergagatik. Lehen Federico García Lorca aipatu dut, eta Lauaxeta ere bai. Eta ezoikoa baldin bada, poesia batekin bukatuko dut nire interbentzioa. Segurazki ezautuko dezute. Eta gero emango dizuet azalpena. Igual, hasieran bertan ekibokatu ginen. Mundura euskaldun sortzean. Agian, hasieran bertan ekibokatu ginen. Mundura euskaldun sortzean. Gero, ez genuen jakin independentzia eta iraultzaren borrokatik apartatzen. Eman dezagun, esna kantu bat abestu genion gure aberriaren zehazka hutsari. Eta goiz batez, El Puertoko kartzelan esnatu ginen. Zorionez, ero zorigaitzez, haunitz euskaldun ekibokatu ekarri gintuzten, Espainiako azken ipurdiontara, bizi edo hiltzeko. Maite genituen gauzegatik erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Ez dago preso. Ongi etorri, Joseba Sarrionandia, zure aberri honetara. Eta beraz, animo guztiarekin egiten diogu berriz ere ibilbide honi. Ez da erraza izango, baina konfiantza du. Ez daude datu asko baikor izateko, baina baikorrak gara. Ez daude segurazki errezeta magikorik, baina errezetak, formulak eta alternatiba bilatzen saiatu egingo gara. Ariketa kolektibo batean, denen artean, besteak beste Euskal Herria Bildu proiektu kolektibo bat delako. Eta bihar berriz ere lanean jardungo gera. Batzutan alaiago eta beste batzutan tristeago. Baina horrela da gizakiaren bizitza termino biologiko eta politiko eta kulturaletan. Gu pozik bizi gara, baita kartzelan egon garenean ere. Ez dut esango egoera xamurra denik, baina bada gauza bat guri beti ere gasolina ematen diguna. Eta da, guk ez badugu egiten. Guk Euskal Herria ez badugu askatzen. Guk Euskal Herriari ikuspegi nazionala ez badiogu ematen. Gu langilegoari ez badiogu alternatibarik eskaintzen, ez dio inork egingo hori herri honetan. Ta gu voluntarioki hartu dugu konpromisori. Voluntarioki hartu dugu ardura hori. Ez digu inork inposatzen hemen egotea. Hemen gaude voluntaria gaudelako. Eta voluntaria garelako. Voluntaria zertarako. Voluntariak Euskal Herria askatu eta beste jendarte bat osatzeko. Voluntarioak, herri honi esperantza berri bat pizteko. Voluntarioak, voluntario lan egiten dugunean, zoriontsu garelako. Biba zuek eta gora Euskal Herria askatuta.